La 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 la. Trikitilarisak eta pandero joliak dira Neomak taldeko zazpikideak. Emakumiak danak. Arrasateko 3 lagun dauz, Irati Gutierrez, Amets Ormaetxea eta Leire Etxezarreta. Eta alboan dituzte Alaitz Eskudero Debarra, Zizurkilgo Maria Lasa, Asteazuko Garazio Otaegi eta Eneritza Ulestia Zaraustarra. Zazpiak Kepa Junkerarekin zorginak izenpeien ibilitxakuak, eta orduan sortutako laguntasunak bultzatuta sortu hauien 2021 Neomak taldia. Ilargi berrixak esan nahia daukenak gresieraz. Askotariko panderuak erabilitza folk tradizionala dauke oinarri, baina berritzailea da Neomak taldiaren eskaintza. Labetik ateratziar dauke sortu berri dituzten kantuen estreinako bilduma. Ze puntutan dau, Neomak, Irati? Bueno, oin gaude diskoa grabatu dugu, orduan aigea pixkat zuzeneko hiek edo preparetan. Eta talde bezala nik uste Neomak dauela punto baten, hori pixkat evoluzio hori marketan eta evoluzio posible hori isladatzen. Tradiziotik asko edaten dozue, baina berritzaile apurtzailea da, modernua da, Neomak, edo ez? Bai, nik uste bai, eta zaleike bazuk esan duzun bezala, tradizioa da gure oinarri, gure sustraiak tradiziotik datoz, baina bai egisa da hori izan dela gure intentzioa disko berri hontan. Laster urtengo dau, diskuak, lehenekuak. Hori da. Ze zentzazioa daukotzu bantxe? Ondia grabulta daukotzu bela eta... Oso ona, nik uste dute hori da gure gaumena lortu. Gizizan ez da izen erreza, uste gauna baina lanan gehiago dauko, disko grabetiak, ez da estudiozera joan eta alai grabo ez. Aurretik prozesu oso luzia dauko eta bertan estudioen bebai ordu asko sartu bidie. Baina nik uste dut gure helburu hemen pasago, nik uste dut gainditu indugula apurtxo bat. Egiz esan laguntza asko uki dugu, baina bai, nik uste dut lortu dugula gure eginona. Zelakua da? Zelako kantu bat upoko ditugu? Uste dut pixkat danetik egongo dela, baina bai emango toke bat beti mantenduko duguna, ez? Bai izango da apur bat tekno aldetikan, sartzia, baina beti be, azkenean tradizio hori mantenduta baita. Printza batzuk baina erakutsi dituzu ez, epi bideoklip ja argitaratu dituzu politxaskuak gainera. Hori behondo mimo dozu ez da? Ez da bakarrik entzuten dana, ikusten dana ere zeintzen zabitzielako. Bai, igual gure helburua be apur bat hori izan da, ez? Musikaz gain, pixka bisuala dana be apur bat lantzia eta jendeak be hori ikustia. Eta, transmititu nahi dugun mezu hori be, jendeak ikustia. Ze azkenean hori gu oso formatu tradizional batetik gatoz. Gu Neomak proiektu hau martxan jarri baino lehen hau, kontzertu batzuk egin genitxun, baina ingauen oso formatu... Jarritxa, bakoitza instrumentuakin, ez da? Hori da, eta justo horre bebe bueltia mutia gure gauen. Hau da, kontzertu bat baino gehiago izango dela ikusiko duguna. Bai, nik uste bai ez guke espektakulo bezala edo... Igual guretako espektakulo da, izetez igual ez da izango, baina guk instrumentua jota kantetiaz aparte be, apura gehiago transmitiruteko intentzioa dauko. Ze ez da romerixa bat? Ez da. Horrekin apurtu gure izen dozu, ez da? Bai, baina esango nauke igual hori... Nahi gabe atera den zerbait izan dela. Beste gauza batzuk bilatzera jungaren bezala, hau nik uste dut bai izan dela, igual erromixan asuntua zerbait aldatu duguna edo, beste formato bat. Gehien bat, instrumento bezala panderoi gure izen dut zegoen importantzia. Trikitixa munduan tradizionaltasun honen barruan beti trikitixa guki dau garrantzia eta natural joan da, iratik izan da bezala prozesu naturala izan da, baina perkusioa edo panderoai bere emundutza hau garrantzi gehiago, eta horrek bekarri dau beste erabatera islatu behar izatea azkenean. Eta panderu esaten du, baina panderuak askotarikuak. Hori gisa zan berdin mantendu dau, urtiago jaz pandero horreik joten eta horrek ez ditxu galdatu. Zazpi lagun, zazpi emakume, zelako energia hongo dan, lokalian.
Bai. Zaratia be, bai. Zaratia edo bai. Eta agendak antolatzeko zelako buruko mina, Bai. Bai, oin gabitza apur bat esprimiruten bakoitzan bizitza, ontara zentrau, bakoitza sakrifikau azkenean beria daukona, baina ilusioz baitxa. Orduan, sakrifizio honek nik uste dut bere fruituak egon gero emongo ditxula. Nekatuta, baina gogoz. Bai, kantzau itzen gare, baina gizazan ensaioak eta pasada badie. Guretako terapia bat bada, azkenean ordu pila bat pasatzen dugu batera, eta gizan beti ez di ensaioak izaten. Azkenean urte pila bat goiaz batera egoten, eta azkenean laguntasun hori behi gertzen da ensaiotan bai. Zela banaketan zari, ez dakite badaukotzuen nola baitxe errolak banatuta? Danokin dudanetik. Askotan temporadaka igual fan dabe bai. Bai. Igual momentu baten dago gauza bat pendiente eta enkargetan da amets, hori itea, ez da beste bat dago eta leireok horringo. Ez doko bakoitzak bere errola ez dauko. Apur bat darokitzen dudanetik eta... Hau da lurra lan dute, huela, nola betxe esan da urretipe. Bai, nik uste dut egiten bai ondo moldatzen garela, danoko ondo zauketan garelako, eta azkenean ondo zautzen zaren momentuan, bakizulako zelan jastionak gauzak, eta... Bai, konfiantza dau. Hori da. Trikitixa eskolara etorri gara gaur, lokale berrira, zuek, hemen baino bestian ibilizari, ez da sarrien ibilizare. Ze sentimentu daukatzue oin Trikitixa eskolari buruz? Biharrezkoa kulue izan da, zeuentzako? Bai, hortik gatoz. Eta gube hortatik ezagutzen gare, orduan beti nik ustatukiko dugula lotura hori Triki eskolakiko. Eta jarraitzen dugu azkenian, erabatera espaldin bada bestera, harreman hori mantentzen. Panoramia zela ikusten duzu, Euskal Herriko musika esena, momentu honetan, zeuen begixetatik, etzare rokerak, baina tokixa badukatzue? Bai, nik uste baietz. Apostua behin bide horregatik. Osa, porrat positibo izan bergea, igual momentu hauetan, ez? Hasi gara ilusioz eta nik uste leku hori aukiko dugula. Nire sentsazioa da, pandemia gara izan badabe, 2021 batian sortu zitzen, hau da, igez, eta kontzertuak emun dituzuela. Bai, ez esan kriston suerte auki dugu. Bai, justo pandemia gara hortan, inbeste arauza zenez, nik uste gure formatuak egokitza zen momentu hortarako. Antzokitzetarako egokitza zen, nik uste suerte auki Toki askotan enkajatzeko modukua. Bai, eta nik uste suerte auki dugula eta guri pandemiak ondo torre jaku. Ondo torre jaku, esan lehike. Xaxatu intzue. Bai. Laster hasiko zarie kontzertuak emoten, zegoen sare sozialetan emango duzu horren berri, nuntopoko zaituzte guleire? Hori da, besteak beste Instagramen, Facebooken eta Twitterren edo, fango gare poliki-poliki argitaratzen datak, hurbiltzen doi esan neurrixen, osake. Ados, kontzertuak etorriko dira, gaurre kontzertua ez, gaurre kantu bat eskainiko edozue, disko barriku beste izango, baina gauza poli bat prestatu dozue bereziki guretako, zer da? Euskal kantu klasiko batzun, olako moldaketa bat, apurtxo bat gurera ekarrita, eta besteak beste, kantako ditugu Ramon Martikorena, Lete edo Laboan kantuak. Plazerra benetan, solterik onena opa dutzugu. Eskerrik asko. Da, laster arte. Hori da. Argaineko sorgin zarra, keinuka ilargiari. Aizegoa gau epela, ilargiaren argi, mutxurdinak lehioetan, teiatuan katubi. Bidertzian zenbait kanta, gau erdizar noari, argaineko sorgin zarra, keinuka ilargiari. Xorieri mintzozen errekari, oianeko zuaitzei da zeruko izarrei, mintzozen aizeari, xoro batentzat zaukate. Xorieri mintzozen, xoro batentzat zaukaten. Gazteo gaur gabiltza, mundu aldu honetan, gerra bat barruan degula, zer egin jakin gabe, gurasoen mundu aldrebesau, ez dugu onartzen, diruaren morroi izaten, erakutsi digute, diruaren morroi izaten.
erakutsi digute. Ies betea zilegi baliz, nonbait balego bakea, ni ez nintzake etxe ertzeko lore dien maitalea. Ni ez nintzake inorentzako eskandaluzko kaltea, lurrotz batean landatutako landare sustraigabea. Ez zaidazu galdetu gauza ilun guztien arrazoi gordea, nora ote dijoan denbora aldakorrak daraman bidea, daraman bidea. Ez zaidazu galdetu gauza ilun guztien arrazoi gordea, nora ote dijoan denbora aldakorrak daraman bidea, daraman bidea.